ongietorri, eta mila esker guzti etortzeagatik. Enkari dantza eskolak urtero ikasturte amaieran eskaintzen duen emanaldia aurkezteko bildu zaituztegu hemen. Urtero egiten dugun emanaldia da, baina aurten berezia izango da Bizipoza elkartearekin prestatu dugulako. Oinkarirentzat ohorea eta ilusioa da Bizipoza egunaren bueltan eta Bizipozako elkarteen lanari lagunduz aletxoa jarri alizatea. Iaz egin genuen Pirritx, Porrotx eta Marimotzotxekin lehen elkarlana, eta pozarren jaso genuen kidetza horri eusteko gonbitea. Batetik, Katxiporreta eta Herrien Lagunak bezalako proiektuek sekulako presentzia dutelako gure kideengan, euskaratik eta musikatik dantzarako bidea ematen digutelako. Eta hori ez bada Bizipoza? Bestetik, Bizipozako kide diren zenbait elkarteren lana eta kantuak ezagutzen ditugu. Eta Oinkari bezalako sare zabal batean, denetariko errealitateak ditugunez kideon artean, badakigu ze garrantzitsua den elkarte horiek egiten duten lana. Batzuk lehen pertsonan ezagutzea tokatu zaigu. Eta pozik gaude besteak ezagutzeko aukera eman digulako lankidetza horrek. Oinkarin dantza euskaratik eta kulturatik batzen gaituen sare moduan ulertzen dugu. Eta baita elkarren eskutik poza partekatzeko tresna bezala ere. Horregatik, herria eta bailara dantzan jarri nahi ditugu aurtengo emanaldiarekin. Gainera, Bizipozak elkartasun bide desberdinetarako leio bat zabaldu digunez, gure herrian eta bailaran dauden elkartasun talde eta praktikai aitortza egiteko ere baliatuko dugu emanaldia. Oinkari Bizipoztu duen emanaldia eskainiko dugu ekainaren 17an. Eguerdiko 12etan eta arratsaldeko 6etan izango dira emanaldiak. Beraz, emanaldi bikoitzak izango dira. Gaurtik aurrera, sarrerak eskuragarri izango dituzue, beraz, animatu eta Bizipoztu dantzan. Bizipozaren filosofia Aiztondon eta Masabilabonan zabaltzeko asteburua izango da, ekainaren 17koa eta 18koa. Bizipoza da, herri batentzat horrelako dantza talde handi, aktibo eta zabal bat izatea. Eta pozez, gonbidatu nahi dugu jendea, ikasturte bukaerako emanaldi honetara. Dantza ikuskizun bat baino gehiago izango delako. Elkartasuna ospatzeko egun bat. 17an, larun batez, Oinkarik eta Bizipozak elkarlanean egingo duten emanaldi bikoitzerako sarrerak bilabona.eus orrialdean eskura daitezke 5 € truke. Kontuan izan, sarreretatik eskuratzen den dirua, Bizipozaren ekimena sustatzeko baliatuko dela. Elkartasuna eta ospakizunera deitu nahi ditut herritar guztiak. Zorionez, Amasar eta Bilabona Tarraskok, Aiztondo Tarraskok hartzen dute parte bai Bizipozako kide diren elkartetan eta baita hortik kanpoko elkartasun proiektuetan ere. Horiei guztiei aitortza egiteko baliatu nahi dugu hitzordu hau. Bizipoza ekimen eredugarria da, baina gure egunerokoan eta txikitik ere badira beste zenbait ekimen herri arrotasunez betetzen dutenak. Adibide gisa dugu hemen gurekin elkartasun sareko Jon Padilla. Eskerrik asko, Bea. Bueno, lehenik eta behin eskerrik asko hemen egoteko aukera ematagatik Bizipozari eta Bizipozaren filosofiaren partaide egitagatik. Guretzat ohore bat da ekitaldi honetan egotea. COVID-19aren pandemiaren ondorioz, 12 udaletxeak zaurgarritasun egoeran zeuden pertsonentzako premia handiko oinarrizko elikagaien banaketa martxan jarri zuen. 2020ko irailean eskaera geroz eta handigoa zala ikusita, elkartasun sarea sortzea erabaki zen herriko bolondres talde batekin. Elkartasun sareak kontaktu zuzena dauka udaletxeko gizarte zerbitzuko langileekin. Gaur egun lanean jarraitzen dugu herriko inorrez atzanez geratzeko. Gure lehentasuna beharrezko oinarrizko beharrak adibidez elikagaiak, arropak, oinetakoak eta bar betetzea jarraitzen du. Baina garrantzi handia ematen dugu baita ere pertsona horiek herrian integratzea.
Horregatik, eraman genuen 2021 urtean pauso bat eta zubi proiektua sortu genuen. Non larrialdi egoeran dauden familiei, adingabekoei 250 euroko diru laguntza eskintze zaien. Horretarako, herriko ikastetxeekin harremanetan jarri ginen, aurra hauentzako dirua ez izateko beraien oztopo bai ikastetxeetako irteeretan edota extraeskolarretan, kirolak eta dantza adibide. Proiektu honen helburua da arazo ekonomikoa ez izatea beraien arazoa eta umen harremana ez apurtzea, hau da, herrian erabat integratuta egotea. Guretzako elkartasuna bizi filosofia da eta gure elkartea tresna modu bat izan da urte hauetan izugarrizko elkartasuna ari gara jasotzen herriko jende guztiarengandik. Azkenengo agerraldia duela bi asteburun egin genuen elikagai bilketa herrikoian ikusi ahal izan genuen. Non argi geratu zen herri honek elkartasun handia duela bestarekiko eta horrek Galeanok idatzitako esaldi bat ekarri zigun burura. Jende txiki asko, leku txiki askotan, gauza txikiak egiten, mundu hobe bat, mundu hobeago bat eta mundu bat aldatu dezake. Eta hau da, bizipoza osatzen duten elkarte guztiekin partekatu nahi duguna. Bueno, eskarrik asko, denoi hemen egoteatik. Eta bueno, bizipozatikan ere, ez, transmititu nahi dugu gaurkoan guretzako ere ohore eta ilusio handia dela, ez, ikuskizun hau. Oinkarirekin elkarlanean burutzea, oinkari erreferante bat da, zeate, bai Baiara, Anoeta, Irura eta Euskal Herri mailan, eta esan bezala, bai izugarrizko poza, sentitzen dugu. Kantu, bizipozako kantu eta bideoklipak sortuak ditugu hiru urtez, eta helburu bat zuten, ez? Hasiera-hasieratikan, bizipozako elkarteen, bai eguneroko lana eta balore guzti horiek transmititzea, ez, elkartasuna eta kultura uztartuz. Eta ikuskizun honetan ere, ba hori egingo da, ez, elkartasuna eta kultura uztartuta, ba sortutako ikuskizuna izango da. Ta guretzako beintzat, ba horrek eramatu gaitu ba balioan jartzea, bai elkartasuna eta bai kultura, ez, bien garrantzia gizarte honetan gure ustez biek beharrezkoak ditugu, biak garrantzitsuak dira. Eta zalantzarik ez daukagu, ba, indar eraikitzaile bat, ez? Dutela biek ala biek. Eta irutzen zaigu, ba, elkarrekin, elkar lan hori, ba, emaitza polita eta eraginkorra dala ere, ez? Eta bestetikan esan ere, ohore eta ilusio handia dala ere, ba, Baiara eta Anoeta eta Irurako elkartasun talde eta praktikei aitortzea egitea egun horretan, elkartasun sarea horietako bat, eta aipatu, ba, ekainaren 17an bereiekin batera, ba, besteen ba norbanako eta kolektibo ere, ez, beraiei ere aitortza egingo zaiela, izan harrera familiak, etxeko lanetan laguntzen dabiltzanak, eta bar, eta bar. Eta, bueno, guzti honekin aipatu ere, ekainak 17an ikuskizuna izango dela, baina aurrera begira ere, ez, badula ibilbide bat guzti honek, bizipozatikan gida didaktikoak sortzen ari gea, urte bukaeran, argia ikusiko dutenak, eta gida didaktikoietan oinkarik sortutako koreografiak, ba, bideotxoak egingo dira, eta bueno, ba, koreografia guzti horiek ere gida horietan txertatu, eta Euskal Herri osoaren eskura jarriko dira, bentza, beraz, ba, ibilbide luzea dute, hemendikan aurrera ere. Eta bueno, bukatzen hasteko, aipatu bezala esan, sarrerak 17 abonako udaleko webgunean daudela salgai 5 eurotan, eta bukatzeko bai, gonbitea luzatzea, bai Aiztondoko Baiarako herritar guztiei, Anoeta eta Irurako herritar guztiei, eta baita Euskal Herriko herritar guztiei ere. Uste dugu, eta zalantzarik ez daukagu, esan bezala ikuskizun polita eta eraginkorra izango dela. Asi que gonbitea luzatuta denoi. Eta mila esker.